hasieratik bidaia bat inda geho, eta realitatea ikusita geho, enpresa hauek han askaten praktikak salatzeko eta beste bi helburukin nago hemen. Ba, lehenengo helburu izango litzateke pixka sistema kritikatu, dirua, pertsona eta planetan gainetik daun sistema kritikatu. Bigarren helburua izango litzateke, ba, aldaketan parte izateko crowdfunding kanpaina bat iriki dugu eta finantziazioa eskuratzeko. Eta, bueno, gero Bangladesia joango ginateke, tailer sozial bat sortzeko. Eta hirugarren helburua izango zen, bidaia guzti honetan zehar, egonez kontaktuan ba, enpresa handiekin, bai H&M, Inditex eta Primark bezalako enpresekin, eta ez dut inungo erantzunik jaso hori entrevista bat izeko, beste aldea ezagutzeko, ez? Orduan, hori, Inditexekin entrevista bat edukitzeko helburuarekin edo konbertsazio bat edukitzeko helburuarekin, bai hori egin eskatzen, ez? Aber, posible izango litzateken entrevista hori konzeditzea. Helburua hemen jartzea nahi bai, pertsonekin hitz egitea zen, da pertsona konturatzea, ba, pertsona daula hemen realitateat ikusi duna eta hori aldarrikatzen, ez? Ta, askotan adiziren ez daude ados nerekin, baina gero nere epidentziak ikuste ditu de, eta entzute ditu de, eta hori ba, igual askotan ados bukatze dugu, ez, konbertsazioan. Eta gero bestatu daude, ba, hori ez daudena ez da bate ados olako enpresa espainol bat, espainiar bat kritikatzia, eta hori. Astelen goizetik 9:00tik nago hemen eta hori lehengo gaua hemen pasatu nuen, baina gero bueno mehatxu ez, baina salaketa txiki bat jaso nuen esanez ba hemen gehatze ban hitza ba 600 eta 6.000 euroko bitarteko multa jasoko nula. Ba, hemen ostiral arte egon naiz, eta helburuak lortzen ditudan, eta bestela ba, mugimendu bat sortu da honen atzetik, izan egon Fuck Fast Fashion, eta adibidez, larun batean, Primarken aurrian egongo ganezka bat 24 ordu protesta berdina egiten, Madriden.